Marko, itxaso zatitxo bat. Bukatu dut. Hori da, hori presa. Zeregin asko daukagu. Altzariak garraiatu eta behar bezala ipini behar dira berriro. Zuek bakarrik ezingo duzuen nire laguntzarik gabe. Ez da ala, aita? Tira, ez da horren besterako ere. Auzoek lagunduko digute gainera. Eskolatik itzultzen zarenerako gauza bakoitza bere lekuan egongo da, ez da, aita? Haizu, ez alduzu mudantza egiten laguntzerik nahi? Ez da hori ere, zuk eskolara joan behar duzu, Marko. Hemengo hainbat gauzetaz neronek arduratu nahi dut. Ni ere familiakoa naiz ezpadakizu ere. Ezin naiz lasai-lasai eskolara joan. Oh, tira, arrazoi duzu, behin piper egiteagatik. Horregatik, pa, zuei laguntzeko geratuko naiz eta berehala bukatuko dugu. Bai, Marko ondo ari da. Laguntza behar dugu aldaketa egiteko. Ikusten, esan dizut nik. Ongi, etxe aldatzen dudan aurreneko aldia da. Berriketari utzi eta guazen etxe berria ikustera. Altzariak non ipini pentsatu behar dugu. Bai, guazen. Non dago, aita? Egia da Leiotik itsasoa ikusten dela? Hala esan didate, baina oraindik ez dut ikustera joateko betarik izan. Aizu, Tonio. Egia bada itsasoa ikusten dela, etxea toki oso altu batean egongo da. Muino batean, edo agian labar batean. Jakina, eta agian arrantzan egin daiteke Leiotik. Mundiala! Oh? Zeren zain zaudete, ea, igo gaitezen. Tonio... Antza denez, ez dago muino batean? Eta hau da itsasoari begira dagoen etxea? Oh, aita! Niri iruditzen zait, honako gela hau primerakoa dela zuentzat. Hau izango da gure logela. Bai, noski, txukundu pizka bat eta listo. Primeran geratuko da, aurrena traste hauek guztiak aterako ditugu, eta leihoa irekiko dugu. Oh. Marko, igo teilatura, ez beldurtu, zatoz. Egia da, itsasoa ikusten da. Begira, gure lehengo etxea ere ikusten da. Zoragarria izango da. Ideia bat daukat. Terraza bat egingo dugu hemen. Loreontziak ipiniko ditugu eta gauez aizeleunaz gozatzera aterako gara. Amedio oso gustora ibiliko da hemen jolasean. Gela gutxik izaten dute terraza, Marko? Marko? Aita, nik ez dut hemen bizi nahi. Baina, Marko... Ez dut etxe aldatu nahi, ez da Leiotik itsasoa ikusten. Itxaron, Marko, itxaron! Zer zenuten? Ba, pentsa dezakezu, Marko oso haserre aldegin du, amorratuta. Bai? Gaizki egin dut. Enuen ekarri behar etxea, hain itxura kaskarrean egonda. Ez zaitez nahi gabetu aita. Ziur nago azkenean gustatuko zaiola. Tira, has gaitezen bat txukuntzen.
Utzi bakean. Ama, nik hemen geratu nahi dut. Ez dut aldegin nahi elkarrekin bizi izan garen etxetik. Zurekin. Badakit ezin duela horrela izan. Ez dudala zailtasunik ipini behar. Alde, amedio! Kaixo. Etxe aldatzen zarete? Lagunduko diguzu trasteak eramaten? Bai, noski, horretarako gaude lagunak, ez da ala, Tonio? Ustazu, Carlo, nahiko lan izango duzu. Ez dio axola. Orduak aurrera doaz. Zeren zain zaudete. Ez bagara mugitzen ez dugu inoiz bukatuko. Mugi iritzi zaldatu aurretik. Marko! Alferrutza zarela idatziko diota amari. Heldu fardelari behingoz. Pasatu zaiola ematen du? Bai. Zer egingo dut. Gaur ezin naizela joan esan behar diot Giroti jaunari. Nola bisatuko diot? Badakit. Aizu, amedio, jaitsi. Barkatu hain gaizki tratatu zaitu dalako. Marko! Zertan ari zara? Gauza batzuk biltzen. Entzun ondo, amedio. Giroti jaunari eraman behar diozu gutu nau. Badakizu nor diodan, Giroti jauna? Botila garbitegiko gizona. Txas, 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 txas. Gogoratzen zara? Zoaz bizkor, eta inork ikusi gabe. Begira, amedio da. Zertan ari da, Marko? Ez duzu ikusten? Zuk baino beto. Hortaz, zergatik aldetzen duzu? Ala, jaina, astuna da gero? Alda gaitezen, heldu zuk hemendik. Utzi, zuk ezingo duzu, oso astuna data. Zer jokatzen duzu? Zer? Zuk nahi duzuna. Zer duzu? Erori egingo naiz! Kontu! Ai, eutxetinko! Ai! Ea, beste pixka bat! Tonio, zer duzu? Ezerrez. Azkenean lortu dugu igotzea. Bai, lortu dugu ba. Baina Markori eskerri izan da. Aita, ze ganora dau! Hori alda dakarkizun guztia, antza nik igo behar ditut gauza astunenak. Bai, arrazoi duzu. Ekarri, eta ea fundamentu gehiagorekin hasten garen. Aita, Markok mutu utzi zaitu. Amedio! Zergatik ez diozu gutuna eman Giroti jaunari? Zer egingo dut orain? Bazkaltzeko ordua da. Tonio, eskolara noa. Oraintxe gogoratu naiz lagun bat ikusi behar dudala. Berehala nator. Giroti jauna! Kaixo, Marko. Poste naiz etorri zarelako. Ez dutasunean nago, eskaera asko dauzkat eta ez dakit nondik hasi, gutxienez 20 botila kasa zain dauzkagu. Egon, arazo bat daukat eta gaur... Ikusten duzunez nik ere baietasko gainera. Botilen bila noa. Baina Giroti jauna! Arre! Zer egingo dut?
Bere aserreak eman dit barregura gehien. Ba, ikusi egin behar zenuten aitak jarri duen aurpegia Markok hemen ez dela biziko esan dionean. Zentzuduna dela erakutsi du jarrera zaldatzean. Arro egon behar duzu berataz, Pietro. Bai, mutiko zintzoa da. Badatorrela uste dut. Kaixo, Marko. Itzuli naiz. Kaixo? Berandu zatoz, Marko. Jan goseak egongo zarata. Dena egin duzue? Bai, baina hauen laguntzari esker. Ze iruditzen zaizu, Terraza ikusi nahi duzu, Marko? Zer diozu? Primeran geratu da, ezta? Baina nik lagundu egin nahi nizun. Tira, ni banoa zer egina daukat. Mil esker, Carlo. Zure gela oso polita geratu da benetan. Beno, gerarte... Agur eta mil esker laguntzeagatik. Itxaso zabal ederra zinez, urdin dotore eguzki printzetan, amestu bizi zure uretan maite, batira urtaeki, bat musu talore, ta itzuli itxasora, bat gara Tonio. zutani. Premiazko gauza batzuk egin behar ditut. Lagunduko aldidazu aldegin aurretik. Baina Marko etxean bakar ikusten badugu, aserretu egingo zaigu, oker nago? Zer diozu, Marko? Zoazten nahi duzuen lekura. Bosta xola niri. Nigatik izan espalitz oraindik ontzitegiaren azpian egongo zinen. Oi, beno, betiko eskertuko dizut. Noiz etorriko zara berriro? Ba, denboralditxo batean ez, azterketa egindakoan. Bosta xola niri etortzen zaren edo ez? Ederki, orduan beranduago etorriko naiz. Gero arte, Marko. Agur. Agur. Gero arte. Tonio, mesedez! Itzuli azkar! Bai! Zatoz, Amedio. Ama itxasoz bestalde dagoela pentsatzen dudanean. Amedio? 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 ¿Ah? Ara.
sentitzen dut. Mil esker. Ez altzen puskatuko, Amedio hau hain da bihurria. Amedio, nora zoaz? Zatoz ona. Gogoratzen zara berataz, ez da, Julieta? Eta zumea beldurtu. Txar zaitez. Jada, ez dio beldurrik, sartu. Hau txotxongilo mordoa. Enituen sekula ikusi. Ze izen duzu? Marco Rosieta, honek Amedio badakizu ezta? Bikain egiten duzu. Ez etzazula pentsa. Ez? Nik ez dut ezertarako balio. Aitak baina eta berriro esaten dit. Horregatik ez dut lan egiten beraiekin. Julieta zaindu besterik ez dut egiten, hain da txikia. Maniri iruditzen zait oso ondo egiten duzula. Pampina bere kasari zela dantzan ematen zuen. Benetan? Badakit zein den zure izena, Fiorina. Baietze? Gauza gehiago ere badakizkit. Bai? Horixe baietz, aztia naiz. Aztia? Bai, ez duzu sinesten? Oh? Aztia naizela frogatuko dizut. Zuk Pristin kaleko jatetxe batean lan egiten duzu. Bai, izan ere aitak. Zer? Denok Argentinara joatea nahi du. Eta dirua behar dugu. Nik ere lan egiten dut. Bai? Nire ama Argentinan dago, duela urtebete joan zen, eta beraren gana joan nahi dut, horregatik ari naiz lanean. Eta ara joango zara? Diru asko beharko duzu etxartelak erosteko, hainbeste zarete, zure ama ere badoa? Oh, hortaz bera bakarrik geratuko da hemen genoan. Hilda dago zure ama. Aspaldi aldegin zuen etxetik. Gu bakarrik utzita, beti batetik bestera gabiltza. Napoli, Roma, Milan, beti bidaiatzen. Baina aitari ez zaio Italia gustatzen. Urrutira joan nahi du, Argentinara edo beste edozein naziotara. Aiba, orain gogoratu naiz itsasoa ikusi nahi nuelanik. Hemendik oso ondo ikusten da. Bai, hemendik? Nire etxetik bezain gutxi ikusten da. Gertu bizi garen arren, zatitxo hori bakarrik ikusten da eta niri asko gustatzen zait itsasoa. Aizu, telatutik hobeto ikusiko dugu. Bazatoz? Ze polita. Hemendik bai, ikusiko nuke amaren gutunak ekartzen dituen itsasontzia iristen. Zuk joan nahi duzu Argentinara? Nahiko ez dut ba, oraintxe bertan joango nintzateke. Baita nire anaia eta aita ere. Zure ama ikusteko gogoa daukazu? Ama!
Zu, Fiorina, lagunak izatea nahi duzu? Ez duzu nahi?